Txapelketaren baten ostean edo ikusi dezun zure burua oso gertu zea maila gorenetik, hau da, ba, ez dakit, itxaropen aldetik gola pixa bate hoi baino altuago edo... Ba, bueno, nik uste argi dago Brasilen diazetan bi final bertu nitu nean, horren dene burua gertuago ikusi nun, baino jakinare bai, transizio urte honetan nola gauza horren zaila zeuden, gertatzen zen azken, que lehenengo maian txapelketa bat iten ari zianean, zukor ezin duzu puntuatu, zure detzai parte hartzen orduan, ez da, zure eskutan behar beste guztiak iten duten resultada zure rankin berdinean da duenean, ez da. Orduan, banekin, que aunque Brasilen lortu hori, alata guzti zeu zen bukaera, ritmo horta, eta horberko nula, horre izteko, ez da. Orduan, horan din momentu osoanak eukitu, lehen bat maiatzen guruan irabazen un bat Brasilen, gero erdi alde hortan, ba, gutxora, gara emaiz batzuk atatzeko puntu batzu gehitzeko aukera izan hon. Eta bukaera aldean, ba, hori, da ziren bifinal horiek